egoera berri honek eskatzeuna da inbertsio egitea. Inbertsio zertan? Pertsonatan. Eta, bueno, horren inguruan, jarri ditugu, azkenean langile gehiago gabiltza, lan egiteko modu honek eskatzeu, behar gehiago dauzkau, lehen genitun sinergia asko baina ez daude. Eta orduan, horrek suposatzeu, aurreko dutaren inbertsio potentia egitea. Eta alderdi hortatik, guk plaza danak hitzartutu dauzko foru aldundiakin, Gipuzkoako foru aldundiakin, eta inbertsio kontutan ez da suposatzen karga horren erantzunik, ez? Kontutan hartu behar da baita ere, sektore bat, gure zaintzako sektoria, gatazka batian bizi den sektore bat dela, azken urtetan, lan baldintzen inguruan, baita ere esan behar da, eremu pribatutik kudeatzea da, asko, zerbitzu publiko bat izanik, baina privatizautako zerbitzua da, horrek orduan sortzitu interes ekonomiko potente batzuk, eta guztionek egin duna da, lehendikan genitun arazoak eta sektore behar ditun arazo horiek, azalarazi oraindik eta gordino, ez? Azalatu, baina justu puntu honetan dago, azpimarragarria da, sektoriak, bertako langileak erakutsi duen zertako gai dian, ez? Momentu gogorrenean dana ematen aidea, o gea, eta benetanik azpimarrauko nukena hori da, ez? Langile guztion jartzen ari gean dana, eta nik uste etorkizuneako badakola lan potente bat egiteko. COVID-19 gaixotasun honek bakoitzari afektau digu era batea hau bestela, ez? Orduan norberak bere bizitzan egiten zituen ekintza asko ukatu egin zaizkio, ez? Orduan horietako bat, nire kasuan zen, Gizasoragoitzan dauzkadan izeba osabak bizitatzea jutia, eta Gizasolan zeon familia hori bizitatzea eta beraiekin konpartitzea nire bizitzan parte bat, ez? Orduan hori gauetikan goizera, hori derrepente desagertu zen, eta beste bizitzako arlo batzutako egonezinak, sortarazi zizkiden egonezinak, antsietate batera bideratu ziren, ez? Orduan, egun batzuk pasen dituen barruan oso txarrak, eta laguntza eskatu nuen, lagunekin konpartidu gauzak, eta bati deitu, bestiari deitu, nola sentitzean, barruko sentimenak emozioa ez adierazi, eta barruan sentitzezun dana ustu. Eta gero kontrolatzea, beste jente bat dagoela, errealidea ezberdinekin, baina, azkenen zuri gertatzen zaizun gauzak, berek ere bizi duela bestera batera, ez? Orduan, horrek laguntza izu asko egoerari aurre egiten, ez? Bizitza azkan gora berekin, baina, hau holaxe da eta erramientak hartzen dituzu aurrera egiteko. Eta, esaten bezala, egoitzan, jakitzeko gure senitarteko nola zaude zen, WhatsApp talde bat, eta gaur egun teknologia bidez, ikusi ahal izan ditugu nola dauden, ez? Horrek berak ere, lasaitzen dugu asko, ikusteko bereek ondo daudela, eta horrek ere, lehen esan duten prozesu hortan, konturatzea ondo daudela, eta zu ere hobeto sentiela azte dizuen. Eta, ez nuke hau bukatu eskertu gabe egoitzetan dabilen lantalde osoari elkartasuna dirazi, zedakit oin arte, 150 ondia, eta pandemia hau sartu denetikan, 250 nahi dira. Orduan, benetan, eskerrik asko eta besarka ondia.
Josemari Biain. Zestuan bizizea, Gizasola egoitzan, martxua baino lehen etorri zinan zuhone alengurtigan 2019an, eta zuri harrapatu zaitu koronavirusan pandemia guztiak hemen egoitzan. Nola bizi dezu? Asko aldatu zaizu bizitza, kezkauta zaure? Ez, enoko kezkatu. Ni gustano. Faltan botatzen dezu familia egoitza sartze hori, kalea ertetzeko askatasun hori? Ez, ja. Horrek Japonola Teresa zen. Oso ondo, zure eguneroko egun bat egoitzan nola da, Josemari? Zu jaiki gozaldu eta ite itxuzu, eta geho ze gauza ite itxuzu egoitzan? Zein, kirez gehitata. Ego, jomonek bolte eta geho bereze, ole Teresa egalde hona lehen bat hori. Oso ondo, oso Ordu ondo. bete pasau. Arzalde nire gole berez. Eta telebistan notiziak eta ikuste dituzunean egoitzetan virusa sartu dala eta ez dakitzen bat hildako eta ez dakize, kezkatu ite zaitu horrek? Kezka sortzeizu, o bueno, zu tranquil zaure? Tranquil. Tranquil nao. Eta datorren urtea beira, esperantza badakazu hau konpontzen jungo danik? Josemari, ze uste zuzuk? Hablu, zego. Sebastian, galdetu nahi dizugu. Zure egoitzako bizitza nola aldatu da, koronavirusakin? Koronavirusakin, ez da zik aldatu, barrun ez da aldatu. Txoakin batzuk bai, baina ez da. Kampoa, gero familiartekin. Ez itzeiteko eta hoi lanak, bestela. Etorkizunei beira. 2020 urtea pasatuko da, urte badakigu urte oso berezia. Urrengo urte eta begira. Ze positiboa zea, etza positiboa, itxaropentsu zaude, gauza jungo dia hobetzen. Hobetzen jungo, digamos que nik positiboa naiz. Nik San Juan egoitzako langile bezala esan nahi dut lan esfortzu handi bat egiten nahi gehala, ze martxotikan honea lan aldaketa diferentia sortu zaizkigu, Alde batetikan kriston indarrakin eta kriston gogoakin konfinamentu batean sartu ginean, ilusioakin, gogotzu, pentsatzen dana hor bukatuko zala, hortikan erten ginean, eta gero berrira zizian protokolo aldaketa diferentiak, Horrea amoldatzen jun berri izan geha, eta, bueno, gu gure kasuan, egoitza dena blindauta dakau, eta pixuzkaria funtzionatzen, Pixu bakoitzean 12 egoilar daude, eta 12 egoilar horietan gaude bizaintzaile momentu oro. Gure intentzioa da, egoilarak ondo dotia, ondo zaituta dotia, eta babestuta dotia. Eta alegin guztiak egiten, behiok ondo doteko. Baita ere komentatu nahiko nuke esaten danean itxita daudela eta bisitak eta ezin diala eta neurri oso zorrotza dazkela, bai, konstiente gara oso zorrotza diala, baina, bueno, askatasun handia dak, egoitza oso handia da, kanpo ederra dazkau, terraza ederra dazkae, alde guztietan de kanpo atatzen ditugu, eta nik usteet alden guztiak eta ditugula behien askatasun hori alik eta ondoen oteko behiek eta osio. Langile guztiek bai hasi sukaldetikan eta bai eta garbitzaile sektore guztiak, esaten zaintzaile zuzeneak bakarrikan, karga handia hartu dugu, konpromiso handia dakau, gogotzua egartzen gure responsabilidadia, zer azkenian iten den gauza bakarra da etxetik lanetik etxea, eta bizitza sozialikan ez dakau. Eta nik uste hori dela azken finean, egoiliarrak asko maite ditugolako, ondo zaitutan ditugolako egotia, eta hoxe bakarrekan, hori izango nuke, esportzu handi egiten ari dela, danok. Koronavirus horrekin asko fastidiau geha, porque leno goikok eta bekok eta danak bat itxegen dundo, oin bakoitzak bere pisotik ez dakagu ertetzeik. Alazta guzize saiatzen geha ondo ematen. Bai, jatordurako sala ertetze deu,
Eta gero, bere kuartu darra dakau, telebizio eta guzti, eta han, eiteitu bere jokuan ebai, eta telebizio ikusi, irire itegea, igual dionaren erten ebai kanpola, eta oso guztu neskake jatorra dia, eta parre asko ite dugu egine, eta behak berriz guekin oso ondo portatzea. Birusan horretikan, jakina, askatasun gehiago dukan, eta jendiekine, etxeko jendiekine, gehiago tarzatza ginen. Oin gabe fiskal lotuta, ez da horrengo zeiken, zerrian. Fizo bakoitzakuak handizikea, bakoitzak behar fizotan, alkarrek iristako harreman handikan, eta hoxe, ez dela ondo gabe. Gure zaintzan, ez dakat, nik zentetxe dolako nobela daiken. Hoxe bakarrik. Gainontzian, beti bezala bizigea, atentzioak eta gauzuak eta berdien bezala, eta gustora gabez. Eta horreta bezala gustora. Baina bakarrikan, hori tristura hori, sentitzen hori, ezerre egin berrikez, da inoa jote ganez. Egia da, pandemia hasi izanetik orainera evoluzio bat ezela sumatu dugula. Hasiera baten gainkarga edo kezka oso handia zen. Gehien bat, gizarte osoan bezala esjakintasuna bultzatua, beldurra bultzatua. Ez genekikun zer geneukan aurrean, geneukan informazio bakarra zen egoitzen sartzen baldin bazan zerbait oso gogorra bizitzera prestatuta egon behar ginela, eta ez geneukan ez baliabiderik, ez informaziorik. Orduan, pixkanaka egia da, beste birusa sartu den egoitzetatik asko ikasi dugula, haiekin harreman zuzena eukitzeak eta komunikatzeak, haiek inolako beldurri gabe komunikatu digute ze puntuetan indartu behar ginen, ze gauzekin preste egon behar ginen, irakatsi digute zer egin behar genuen lantaldea indartzeko, egoiliarra babesteko, familiei transmititzeko, eta ikuspuntu hortatik bai sentitu behar babestuak. Behaiengatik, senidengatik dudik gabe, konfiantza jarri dutelako gugan, eta gero, lantalde implikatu bat izateak. Lantalde implikatu bat eta konpromisuz beteta izateak indarra eman digu gure. Indarra, jasotzen eginean protokolo guztietatik zer egin gelditu behar dugun, zertan ez dugun guardia galdu behar, jarraitu behar dugula sendo, fuerte, eta gero egoitzatik kanpora norbeak hartzen duen konpromisoakin. Egia da, danoi bizitza aldatu digula, eta guk gure ambitu hau dan, guk ikusten dugu, egoitzatik kanpo ere asko sakrifikatu behar izan dugula, baina beste erabatea bizi dugu orain. Orain ez gaudain kezkatuta birusa sartzeak edo ez sartzea, baizik eta sartuko balitz ere gai izango ginekela aurre egiteko. Eta horrek, itxaropena ematen digu. Fuerte ikusten geha eta jarraituko dugu borrokatzen ez sartzeko, ea sortea dugun, sorte kontuare handia izan da, oain artekoa, eta horrela jarraitzen dugun.